Kaixo, erakutsi nahi dutzuet bideo honetan zelan ipini irudi bat ikastaroaren hasieran. Orduen, nire kasuan deko matematikako 3. mailako ikastaroan irudi hau ipinita eta 4. mailakoan hauze. Orain aldatu ingo dut edo ipiniko dut tutoretzakoan. Orduen, lehenengo gauza. Sartu ikastaro barruan. Klikatzen dugu, sartzen gara, eta orain joan behar gara esarpenetara. Hau da nire ikastaroa, bilatzen dut editatu esarpenak, klikatu egiten dut editatu esarpenak, eta, deskribapenean, hemen, ikastaroko irudia. Ikastaroko irudian hemen fitxategia bilatuko dut, orduan, edo klikatzen dugu barruan, eta orduan ja, examinaren bitartez, bilatzen dugu, non daukagun artxiboa, edo bestela, arrastratu egiten dugu. Nik aukeratuta dekot, beraz arrastratu egingo dut. Beraz, agaldu egingo dut eskriptorioa, eta hemen dekot indize, JPG, irudi bat da, izan behar da irudi bat, JPG edo PNG edo uste dut GIF, hemen esaten dut zenbotetakoak izan behar dira. Orduan arrastratu dut, eta gorde egiten dugu. Gorde eta erakutsi. Bale, suposatzen da dagoa daia. Beraz, pongo gara zirera, ze irudidikon, eta hemen dago. Tutoritzako irudia, hau da, irudi.